garai baten, adibidez, 80garren hamarkadan, eta horra arte, oro har, Euskal Herriko musika egintzan baita 70garren hamarkadan eta horretik ere, kantu gehienek bazeukaten hildo sozial bat, nonbait, esateko. Mundu individualari buruz gutxi hitz egiten zan, kantuen letratan, eta kantu gehienetan, bueno, beti paisajean zegoena zan, bizarte beraz, da. Dirudienez, eta hori ze nahi nuen azpimarratu, ba, azken aldian eta bat zere rock munduan, aldarrikapenak eta kontu horiek ez daudela moda. Eta gaur egon egiten dela, ba, bueno, kantagintza psikoterapeutiko bat, individualista, mundu individualak, eta bueno, eta nik ez daukat ezerri horren kontra. Bakarrik horrekin esan nahi nebana da, horrek ere islatzen duela gure gizartea gaur egun, zer nolakoa dan. Eta poesiarena aipatzen neban, hildo horretatik tiraka. Ba, apur bat kritikatzeko iruditzen zaidala, poesiaren erabilerak baduela baita ere horrekin batera nunbait, edo salatzen duela horrek, ba, falta dala mezu propioa. Eta, claro, poesia eta poeta hon baten letra bat ataratzea da oso modu egokia kantu bat egiteko. Ni faltan botatzen dodana da musikari beraren ikuspuntu propio hori, eta horretarako bere letrak izan behar dira. Nire irudikoz, apur bat ez dakit. Bai, badakul poesia erabiltzea, izan alda elegantea, baina salatzen du mezu propioaren falta. Nonbait, eta hortik tiratzen duen nik.